zauden lekuan zaudela, aginan pixka bat muitu zaitezke, eta ematen juzun pausu hoiri erne oten saiatuko da, pausu hoik poliki eman naz. Dena nabaitzen saiatu. Zure oinak nola ikuitzen duen lurra, non sentitzen zuen, pausua ematekun beste hanka nola altxatu bertzun, nahi baldin bazu pauso osuak eman, edo nahi bazu geldi-geldik egon, bino gorputzan ekilibrioa alde batea edo bestea muituta, nahita, erneon horta, kontzentratua, zure oinak eta lurran arteko harreman horta. Aldatu posizioa nahi bazu,